Kaixo, arratsaldeon, eta ongi etorri danoi Zumarrako azokan atondutako eszenario berezi hontara. Eskerrik asko etorri izanagatik, Urolako trena maratoiaren harira antolatutako mahai ingurua da gaurkoa. Korrika eta emakumeak eta kirola, denaren inguruan sartu irtenean ibiltzeko asmoa dago, eta hortarako lau aritu eta aditu dauzkat nire bi albotan, eskuinetik hasita, Igone Campos, Zumarragarra, goi mailako kirolaria, mendi korrikalaria, mendi eskiatzailea, Dinafit taldeko atleta ere bai, nutrizionista, nutrizioa eta kirol errendimenduan espezializatua, eta lorpen zerrenda luzea labur-labur esateko, FKT Gran Paradisoko igoeran errekorra daukan emakumezkoa gaur egun, eta nazioartean, Euskal Herrian, Espainia mailan, bai korrika eta bai mendia eskian, orezko eta podium bat baino gehiago lortutakoa. Nire ondoan eskubitara Oñatiarraren Malenosa Antza, kirolari profesionala, Salomon taldeko mendikorrikalaria, eskiatzailea ere bai mendian, ingenieritza ikaslea, graduatua, eguneratzen hasita, eta bere lorpenen artean 2021 batean lehen mendilasterketa egin, eta ordutik gora eta gora nazioarte mailan, besteak beste, gertura baldin badator Golden Trail World Seriesen Zegama Izkorri entzutetsuan bigarren izana 2024an, 25ean hirugarren, eta hango sailkapen nagusian laugarren eta bosgarren postuak ere badituena, eta batetik bestera datorrena, eta azkena Andorratik iritsi berria, Larintzaleko mendiko eskiko nazioarteko txapelketan, beste top 10 bat lortzetik. Ezkerrera baldin bagatoz, Igone Aldama daukat nire ondoan, fisioterapian graduatua, bereziki zoru pelbikoan eta emakumeen inguruan espezializatua, eta herri mailan agian norbaitek identifikatuko du Goierri Saskibaloi klubeko jokalari izan zelako. Eta Ezkerreal laugarrena Ainhoa Auzmendi, fisioterapian diplomatua eta osteopata, kirol fisiologian aditua, eta biak dira zerkifiteko fisioterapeutak, eta hauxe da guk dakargun protagonista saia, esango dugu, orduan nire lana izango da pikin bat, mahai ingurua hitz egin araztea. Eta jakin dezazuen antolaketa nolakoa izango den, hasieran bakoitzari bere gaiarekin lotuagoa izan daitekeen galdera sorta bat motza luzatzea izango da planteamentua, eta gero galdera orokorragoak bakoitzak beretik erantzuteko aukera eduki dezan. Norbaitek jakin min izugarria baldin badauka eta denborak baimentzen badigu, bukaeran mikro irekia edo olako entzulek ere galdetzeko aukera zabalduko da, beraz. Luzapenetan gehiegi jarraitu gabe, hasi gaitezen malen, mikroa eskutan hartuta zaude, eta zure lehenengo galdera da denborati hasita zaudela aipatu dut nik aurkezpenen. Ze asmo aurre ikuspen, dauzkazu denboraldi hontan, nola antolatzen da zure denboraldi bat? Atzalde hon danoi, eta eskerrik asko tortiar. Zuk esan moduan, hasi berri naiz munduko kopekin, urtarri handi jokatu dira, eta emaitza gazi gozo nire iritziz, baina, gustora. Nik printzipioz uda denboraldixari muten jarraituko garantzia eta horri begira antolatzen dut nire denboraldixa.
Ondiok eskixan geratzen xat pare bat proba, datorren astean Espainiako kopa daku goita holen Katalunian. Eta, batez be fokua jarria martxo hasieran Azerbaijanen jokatuko dian Europako txapelketako lasterketetan. Hori izango da neguko, helburu nagusia. Eta behin hori bukatuta pixka etxera etorri, deskantzau eta udako denboraldixari ekingo xat. Beharriz bueltako naiz etxera eta Aloñako igoera parte hartzeko asmoa dakot, eta hortik gora gero berriz nazioarteko lasterketetan begisa jarria, Segamaizko horri izango da berriz helburu nagusitako bat. Eta aurtengo, desberdintasuna edo pixkat distantzian aurrera pauso bat emongot eta abuztu bukaeran OCC proban parte hartuko 55 kilometroko distantzian. Eta, pixkat hori izango da estruktura. Gizela lan asko, egute gisa diseinateko eta hilabetiako pixkat lasterketa, ze lasterketa bai, ze lasterketa ez, eta aukera horrein ginen, baina, gutxo gara bera, baina itxika dakot eta hori izango litzake labor pentsu. Eta horrekin lotuta, zure egunerokoa esan dizugu zuek, gutxi gora bera denboraldiko antolaketa nolakoa izaten den, eta egun bat, nola antolatu dezake edo nola imaginatu beharko genuke hain ohituta ez gauden hauek kirolari profesionala, atleta profesional baten egunerokoa? Nola ez, entrenamendu ordu asko, geroz eta gehiago egunean 2 aldiz entrenatzen dut. Baina, bestela ez da oso komplikaua, jeriki, gozaldu, entrenau, bazkaldu, siesta, entrenau, jantalo. Hori idealki, gero egisa badauela atzian ikusten ez dan lan burokratikoa, bilera pila bat, kontratu burua uste pila bat, eta badaue kirolaz aparte mobiken dian gauza asko eta nola ez bizitza soziala eta kiroletik kanpo dagoten bizitza bai. Saiatzen naiz lagunei, familiakoei eta beste ekintza edo beste erabateko bizitzari lekua emuten bai, eta entrenaitiaz gain hori bada nire parte. Eta azkeneko galdera bat hasierako ronda hontan behintzat izango litzateke, esan dezakegu oraindik ere oso gaztea zea, baina oso gaztetatik oso emaitza onak lortu ditun kirolari bat zehala, ez? Arrakastak askotan badakar bestelako jartzun bat, edabideak atzetik, gu ere badakigu malen osa zertan dabilen, ez? Kurrikuluma atera denik zurekin hitzein gabea adibidez, oso erresa da, ez? Sare sozialak, webguneak, ez dakit, sentitzen dugu behintzat, badakigula zertan zabiltzan, ez dakit badakigun edo ez. Baina hor, badago arrakasta gurpil bat, ez? Marka komertzial oso garrantzitsua da mendi munduan, ez? Salomon babeste daukazun horietako bat. Esan dezu kontratu burua usteak, burokrazia ere badaukala. Nola daramazu hau, edo? Nik beti izaten dut, eta nire suertea ondixena izan da jakin izan dutela inguru egoki bat sortzen. Familia eta betiko jendetik hasita, beti euki izan dut babesa eta beti lagundu izan doztai hankak lurrian eukiten. Eta bestalde nik sortu duten talde profesionala ez, igone partean talde profesional hori. Azkenian, inor ez da jaixoten ikasita eta momentu askotan zaila da erantzutia edo jarrera egoki bat eukitea olako egoeren aurrian, baina jende honez inkuratzen balen bazara gauzak asko errezten dira eta nik beti izaten dut oso sortuen sentila naizela zentzu hortan nik topa dotelako, baina kasualitatez oso talde, giza talde ona topa dotelako eta horrek asko laguntzen. Ondo, aipatu dezunez zuzenean Iboneri mikroa pasa eta Ibonen txanda edo hasiko dugu eta gaur 8 berria egunkarian elkarrizketa bat irakurtzeko aukera izan genuen irakurleok behintzat ez. Eta, azkeneko 2 urtek nirak idala behintzat errezenak ez dira izan zure kirol ibilbide hortan ez, eta lehenengo batera da, denboraldia hasi da eskikoa, bertan esaten zenuen, 2 ditut, baina igual eskiko denboraldiari bukaera eman behar izan diot, eta gogorra izan dela behintzat, azken 2 urtetako zure lesio, errekuperazio, prozedura hori, orduan,
zer modu zaude da, lehenengo galdera? Bueno, lehenik eta bi eskerra da lorturatzagatik, eta bueno, esango ondo naula, auki ditu momentu txarrak, bueno, batez ere auki momentu txarra azaron, funditzanen tinesea entrenatzea edo pretemporada daitea. Asmoa zen, bueno, noken kalendarioa mendiko esikola esterketaz beteta, eta, bueno, han konturatu nintzen ez neola, bueno, lehiako, batez ere lesiongatik, eta, bueno, hoxe, holako egon baten hartu nun, eta agendan euskengun karrera guztik apuntauta, eta danai isainen, ez, horri zantzak pixkate, konsiente izatea, etzala izango nire urtea. Behitatuz mendiko eski, eta, bueno, pentsau nun, nik beti daukat filosofia txarren nahi beti honatea hartzaiola, eta esan, bueno, jastan nire urtea da, mendiko eskiko denboraldia alde batea utzi, eta, bueno, mendiko lasterketako lehenago hastea. Ez dut, azkeneko urteetan aukera hori izan, beti nahiko berandu hasten naiz mendiko lasterketetan, da, bueno, urtean, guazen, ez, alde hona teatzea baleno hasi izango naiz. Eta mendiko eskia aipatu dezuen ez biok eta bereziki zuri, baina gero hitza hartu nahi badezure hartu malen, hor bada ez, neguko olimpiar jokuok hain fokupean ez daude, baina atorren astean hasten dira Milano Cortina d'Ampezzo, otsailak 4, ezbaldin bazen egiten, eta lehenengoz mendiko eskia neguko olimpiar jokutako espezialitate bihurtu dute. Hor beti daude bai ez, mendiko eskia bezala aurretik kirol eskalada sortu zatenean ere hor ondia goraberak iritzi ezberdinak galdetu nahi nizuen edo nizuen, ia ze iruditzen zaizuen programan sartu izana, eta ze aukera, eta ze arrisku ikusten dizkio zuen erabaki horri. Bai, hor danak bezala alde honak eta txarrak, ni printzipioz aldekoa naiz, konstiente izan alde txarrak ere badauzkala, baina bueno, azkenen kirola ingo da nolabait ezagunagoa, mendiko eskia kirol minoritario izan da, horrek emango dio, ez, beste bisibilidade bat, baino zein da arazoa, nire ustez ez dela kirola dan bezala adierazten olimpiadatako aukeratu dian disiplinetan. Hau da, dia disiplina oso motzak, 2 minutuko probak, edo, bueno, 12 minutuko probak, nun zer bilatzen da, eskalada pasaban bezala ikuskizuna, ez? Jendea engantzatzea, baina nire ustez ez da benetako mendiko eskia, ez da horrez dago mendiko eskian esentzia. Alde hona, horregatik jende edo gazte gehiago gerturau barbadia kirolea, uste hori positiboa dara kirolantzako, eta nahiz eta hortik sartu, gero kirola ezagutzen badute eta ikusten badute benetan zer mendiko eskia, nik uste engantzatzeko aukera asko daudela, ze benetan, probatu zen guztik, ezakitze iritzeko zen, baina nik beti esaten munduko kirolonena. Ordu, hori pixkat, eta nik ikusten duten azakit malenek zerbait esan edo horren ingurun. Hartu mikroa, azken ez dut. Ez, ni aprobat mendiko eskira berandu sartu naiz, ni trailetik nator eta bai ikusi dute adibidez, arlo ekonomikoan edo profesionalizazio bideo hontan, pixkatko jo dauela ondiok mendiko eskia, eta nik uste joko olimpikotan sartu izanak, sekulako bultza emongo xauela bai diru gehiago sartu alizateko eta kirola beha dan moduan balorau alizateko. Eta bestaldetik oso ados nago ez dela benetan ezagutzen duen mendiko eskia. Nik ez dago honek rakon beste urte ondiok hanketan eta ez dut hainbeste bizi benetako mendiko eskia, baina bai ikusi dut zer dan eta ez dago zer ikusirik joko olimpikotan sartuan honekin. Ados nago asko ezagutara hasiko dela eta nik uste bide edo kantxo oso nahi izan aldala jendia benetako kirolontan sartu alitzen. Azkeneko bat, Igone esan dut mendiko horrekalari eta eskiatzaile bezala, nutrizionista ere bazeala, lehenek ezakit horregatik edo ez, baina bere taldean zaudela aipatu do, nik horrekin lotu den. Eta galdera da, orain zatozenean ez, eta jendea zure gana doanean, da goi mailako kirolariekin ere bazabitzanean,
Eta bestela, beste dozein doanean zuregana laguntza eske edo kontsultara, ia zen nutrizio joera aurkitu dituzun edo nola iruditzen zaizun da hola nutrizioa eta kirola lotura hori. Egia esan oso galdera zabala da, eta nik uste nahiko kakan haste daula orokorren kontu guzti honekin, ze Instagram eta sare sozialek ere ez dute laguntzen, orduan etortzen zaizu kontsultara, ez? Iristen zu kontsultara pertsona bat eta esaten dizu, entzun dut hau, entzun dut beste, entzun dut... Horro nik uste jende daukala kriston lioa, zentzu hortan. Bai, eske daude, azkenen bakoitzare bere etxetik dator, bere urtetan etxen ikasitakotik, eta egia esan oso gauza ezberdinak ikusten dira. Gero ikusten dira, goimeeko kirolari asko gutxi jaten, kirol amateurren edo abiltzanak igual edo sedentariok dianak gehiagin jaten, eta gauzak ez oso ondo egiten, edo danetik ikusten da. Orduan da pixkat oso aldera zabala, baina orokorren esango nizuke nahiko kakan hastea dola orokorren zentzu hortan. Kakan hastea dago sare sozialetatik eta edozer gauza onartzeko prest gaudelako, edo guk daukagulako nahiko kakan haste ez dakigula, ez? Nondik jo, edo zenbat jo, edo uste degulako eta nok dakigula. Egon daitezke perfil oso ezberdinak. Eski nik uste dazkene sare sozialetan, eski ez dakit nola esan, daude korriente pila bat, gauza ezberdin pila bat, askotan ez dakit, bakoitzak igual bere barrutik ateratzen zaion hori jarraitzen do, edo gustatzen zaio gehiago entzuten dona baten edo besten, orduan, ez dakit, nik uste aldare ez dala inkomplikatua, nutrizioa berez, eta jende askok ere gehiagizko garrantzia ematen diola, ez gaizki ulertu, baina bai, ez dakit, hori baino simpleagoa. Oso ondo, hitza ezkerreko korrontera pasako galdera hauetan ez, Ainhoa eta Igone dauzkagu hemen. Fisioterapeuten ikuspegia ere ezagutzea garrantzitsua izan daitekelako ez, nutrizioa entzun dugu, goi maila apadia mai beren hanka ezberdinak, eta zuen kasuan izango litzatekea korrikarekin lotuta bereziki, edo kirolera zabaldu nahiko bazen dute inongo arazorik gabe. Ia zuek konsultan ze aurkitzen dezuen, edo ze lesio mota, ze molestia, ze prebentzio, zertara doa jendea fisioarena, edo zer da hor atzen? Txalde hone baita denei. Gu normalen ez dugu goi-mailako kirolarikin lan egiten, batzuk baduzku, baina normalen da, kaleko jendea, daukela bere lana, bere ikasketak eta dedikatzen diola denboratxo bat kirolai. Eta normalen fisioan konsulta etortzen dira, ja lesionadura etortzen dira. Ez etortzen prebentzio lan bat itea, eta etortzen badia da lesio luze batetik datozelako eta zerbait espezifikoa hasi delako prestatzen, baina orokorren etortzen dira edo molestiakin, edo ja lesio estruktural batekin. Eta normalena korrika, batez ere hori ez, enfokauko beha korrikara, azkenen sola esan horren ingurukoa delako ez, baina normalen izaten da belaunan inguruko minak, ez? Baina belauna da zerbait alerta asko pizten ditula, bildurra ematen dola, eta gehienetan belauna estrukturalki ondo dago eta bertara juten da muskulaturan desorekak izaten dira. Azkenen korrikak askotan aukeratzen dugu kirol bezala, dalako kirol bat, denbora gutxi dedikauta, daukezula sensazio, gorputza hasten dut, ordu erdi, 45 minututan ja, daukezu sensazioa zerbait dezula, baina, klaro, ordu hori iteko ere, lehenago ez balma daukezu fisiko bat, oinarrizko indar maila minimo bat, lesionatu daitezke bai, ez da beharrezkoa lasterketa luzek edo hemendik korrikan ibiltzea lesionatzeko. Eta, lesio muskulo-eskeletikoz gain, gaur egun, jende asko etortzen da ere, korrikan, beste zoru pelbikoakin erlazionautako ez dizut esango lesio, baina bai disfuntzio dauzketelako, ez? Edo pixa isurik, edo bai, eta hartako dauke Igone. Igonek kontako pixka. Bai ez, emakumeekin lotuta horre zoru pelbikoan gaiai da gehiago azaleratzen, edo entzuten da bentsat horren lanketa, beraz? Bai hori da, eta orain arte azkenen normala bestela ikusi zerbait, alerta zeinuak dira eta ez dira normalak, eta geroz eta gehiago tratatzea jotzen dugu eta hori positiboa da, baina oraindik ere normaltzat hartzen dira gizartea. Eta hori, ohiko bezala disfuntzioek batez ere
esfortzuzko gernu inkontinentzi edo isuri horiek, min zonalde pelbikoan mina orokorrean, baita hipertonia eta sexu harremanetan mina oso gaztetatik, eta baita pixu eta presio sentsazioa zona pelbikoan. Eta hori alerta zeilu bat da. Eta azken finean, gure bizikalitatea eta baita gure entrenamenduak kaltetzen du, beraz, alerta zeinu horrekin kontu. Eta, komentatu duzun moduan, azkenen guri normalen lesioakin etortzen die, baina prebentzio aldera, beti ere zoru pelbikoko balorazio bat egokia izango litzateke, eta zoru pelbikoa era konkretuan lantzea, bai abdomen aldetik, lumbar aldetik eta baita zona pelbikoa, eta hori gure jardueran eta egunerokotasunean integratzea. Eta klabe izango litzateke guzti hori benetan integratu eta kontziente izatea. Ulertzen dut, zoru pelbikoa emakumeok bakarrik ez daukagula. Hori da, ez. Baina beti lotzen da emakumeekin. Bai, baina gizonezkoek ere badaukete bai. Ze eskaintzan ikusten denean ere beti da emakumeen etxeak eskaintzen du zoru pelbikoko ikastaroa. Bai. Orain arte erlazioa hor dago, baina geroz eta gizon gehiago gerturatzen dira ere kontsultara zoru pelbiko arazoengatik, beraz. Poliki bagoa zortan ere. Eta bestea da ez, zuek aipatu duzue, biok aipatu duzue ez, jendea ia lesionatuta iristen zaizuela edo ia minaren alerta piztu eta gero doala zueneara. Galdera izango litzateke, orduan nola prebenitzen da, nola hartzen zaio aurrea lesio horri eta zegin dezakegu guk mina azaldu aurretik. Edo egin beharko genuke, jende asko dago hemen eta entzuleak ia konbentzitzen dituzuen. Eta korrikalari asko baita. Lehenengo inbarko genuna zen, konstiente izan zindan benetan korrikaiteari edo kirolan inbertitu behar dugun denbora, ez? Ze ez da berdina lan sedentario bat dauken pertsona bat laneak kotxen dijo, lanen esirita dago, eta astean 2 ordu korrikan txoromun astea, ez? Intensidadea handiko kirola eta hala, edo pixka plangintza batekin, ez? Esan, korrika nahi detin, baina korrikan ez lesionatzeko behar dugu alde batetik indarreko lana oso garrantzitsua, eta nutrizio bat, deskansu bat, pixka bat, egunerokotasunen integratu puntu garrantzitsua asko. Muskularki plangintza bat, entrenamentu plangintza bat, indarreko lanaren plangintza bat, baina beste faktore batzuk ere kontutan darela presente eduki ez. Eta adibidez, gure gana lesionatuta etortzen dienen, hasten gea pixka bat burun ideia hori sartzen ez, indarreko lana benetan garrantzitsua dela, eta gaur egun gaina zorionez, ari da pixka bat gizarte honetan indarreko lanak indarra hartu du. Hemen badauke usalto, legazkinek inaz, fisiok ere kamilako lana utzi dugu, eta kamilako lanaz gain pixka bat asidea lan aktibo hori ere ditzatzen. Orduan hori, argi aukitze denbora daukegun kirola egiteko, eta pixka garrantzia eman indarrari, nutrizioari eta gaueko loari baita. Nik ikusten detelako oso ezberdina dela goi mailako pertsona bat, profesional bat, bere eguna gutxi gora bera egunaren zatirik nagusiena horra bideratzeko aukera daukana, bere lanbidea dezagun nagusiki hori dana, edo beste bat, batzuk esan dezun bezala, 8 ordu pasatzen dituna ordenagailu aurren ez dakit nun, edo 8 ordu pasatzen dituna katen, ez dakit zenbateko pixuak hartu eta indarra lantzen. Horregatik garrantzitsua da hori eszenario realista batetik anastea eta pixka plangintza realista bat planteatzea. Ze askotan, korrikan hasten den jende izan daiteke, gorputza martxan jartzeko, gorputza askentzeko, edo helburu batzu dauzke, behobia bat ez, adibidez. Denbora X batetik jaitsi. Eta hortara lortzeko askotan iten ditu, berari egokien iruditzen dezkion gauzak, benetan, igual ez da berari pertsonal, bere lagun bati igual oso ondo datorkio, baina berai ez bere egoera ezberdina dalako. Zuk esan dezun berdin bezala, ezberdina da, zelan mota daukezun, gero etxen ze karga daukezun, eta ze denbora disponibilidade daukezun kirolantzak orduan pixka bat antolatzea oso garrantzitsua bai. Eta pixka bat irikiko dugu, danontzako galderan tartea edo ez, saiatzeko
ikuspegi ezberdinetatik edo atal ezberdinetatik etzen gai berei, eta emakumeak eta kirola, emakumeak eta korrika danez, esango dugu mai inguru honen muina behintzat, edo izenburu hori jarri digutenez, lehenengo galdera izango litzake, nola ikusten duzuen emakumeen parte hartzea korrikan, zuen ikuspegitik, zuen esperientziatik, izan daiteke goi mailan, izan daiteke herri mailan, izan daiteke disiplina ezberdinetan. Bueno, nik uste korrika eta, batez be Euskal Herrian esango neke mendi korrika augean dauela, eta dara kirol bat pandemiatik aurrera edo azken 2 urteetan batez be, sekulako goraka dauki dagoena, eta proportzionalki ondio parte hartzeak ez dira 150%ra iristen ez dian arren, nik uste emakumeen parte hartzea gorain jaula, oso positibotot hartzen dut hori eta posagarria da ikustia jendia geroz eta gehiago animaiten dela eta geroz eta interes gehiago dauela batez be bildur hori galdu dela ikusten dut nik eta oso interesgarria dela nik. Akorrean ez lehenengo aldiz 2021an Aloñako egoera ino benian 17 eskaginan eta aurten jende neska pila bat dago itxaron zerrendan dorsal barik. Orduan, nik uste oso datu pozgarriak diala eta egoera geroz eta hobera dauela eta ni nahiko optimista nago baiaukala momentuen 150%ko langa hori lortuko dugula. Eta bai uste dut, honi laguntzeko edo tresna bat izan lehikela denbora muga honeik entzia lasterketa askotan denbora mugak dauz eta X denboratik ez balen basara pasaiten badibidez Aloñako tontorretik kanpo geraketa zara ez, orduan emakume asko nik uste horren beldur diala eta horregatik ez dauela parte hartzen lasterketa honekin eta adibide garrisa da Tolosako T2, T3 eta lasterketa honetan ez daude denbora mugarik eta uste dut Euskal Herri mailan askogatik emakume parte hartzea ondixena dakon lasterketa dela, orduan nik uste antolakuntzari begira asko zailtzen dagoela igual, baina bai izan lehikela metodo bat emakumean parte hartzea bultzatzeko nik mendikorrikako ikuspegitik. Nik behintzat, erabat adoz Malerekin, egia esan nik lehenengo aldiz, 10 urte edo hasi nintzen parte hartzen mendiko lasterketetan eta lehen gare baten ginean kopuruakin eta ginean kopuruak ez dauka zer ikusik eta benetan hori oso pozgarria da. Are gehiago, Malerek komentu duen bezala, uste T2 eta T3ko lasterketetan erdia edo uste du ordetzen dela emakumezkontzako, dorsal erdik, uste dut nola horrekon. Eta, berak esan duen bezala, olako ekimen txikikin eta denbora muga kontukin eta, aber pixkanaka lortzen duen. Are gehiago, ez dakit nola trena erdi marateien ere, ez dakit bidabilen hasier, ez dakit zenbat emakumezko dauden ja, izena manda. Zenbat? Eko, eta hori da, esan... Atua da bai. Bai. Esan egin, eta bai gero ikusten da, horrek laguntzen dure bai, atapa behar izatea. Gero, fisioei galdetu barko zaie, behar atapa bera, ia zer moz izkiok eta... Bai, eta nik uste eta asfaltoko lasterketetan nire gero eta jende gehiago da bilela, emakumezko gehiago da bintzala, eta bire pozgarri da, eta nik uste dure emakumezko elkarrire piskatez animau behar diula, bultzatzen gu ere gai gehala horreteko eta gure bakoitzak bere errendimendua iten doan arrazia batik iten dola horreteko eta berdin merezi dugu. Hor badoi, frentzu bat barkatuko diazuen ere parte hartzea seguraz erain, iazko maiatzan, irten nintzen ni luzean, neukalako uztailean beste helburu bat ingenuna, baina eta 9 ginen. Luzean irten ginen emakumezkoak, hor askotan motza eta luzea antolatzen da probetan eta 9 ginen emakumezkoak. 9 ni sartu nintzen eta denbora mugetan eta ibilita
baina behatzi ginen, esaten da parekoa da, baina igual hartzen da, trampa egiten da igual batzutan estadistikaren alde. Eta batzen da motza eta luzea, eta orduan kopurua, ez? Bai, totalen azken, benik uste, oraindik ere animatzen gehala distantzi motza eta luzeta eta baino zer motzen, lastelera motzen, nik parte hartu nuen da uste baginala mordoska bat, Bai, aldea dago. Dena barmena dago, aukerak 2 edo 3 izan da, distantzi luzea edo distantzi motza izan. Markatu egin nuaitza da. Berez jakin emakumezko gorputza prestatuko dagoela luzetako, motzagotako baino. Esan nahi dut, hormonalki, metabolismoa eta hori guztia. Hori, animatzen mazate, Nik hor ikusten duten arazoa da askotan ez, sozialki, zorionez gauzak asko aldatzen nahi die, baina indikan emakumek igual ez dien beste denbora dedikatzen kirolai, orokorren, baina egia da, geroz eta kirol guztietan korrikan asko, baina txerrendune baita zu biziletan ateratzen zea, eta lehen gurutzatzen zeien oso emakume gutxiken. Eta orain, kalen ikusten da, asko zer jende gehiago dabil, orokorren, bai. Horrekin lotuta geroago zegoen galdera bat, baina aprobetxatu ingo dugu agunea ez, eta hori da, hemen ere aurreko astelena uste izan zela lehenengo saioa ez, emakumei zuzendutako saio batzuk antolatu dira. Esango nuke hontan, arriskatu ingo naiz, baina Domusa Teknik antolatu zutenen Azpeitin, beraiek izan ziela itzindarik emakumeen entrenamendu zuzendu antolatzen, hane malen ikusi non niko egin dela Bizpahiru urte edo bazan azaro euritxu baten. Eta igual horako ekimenek lagundu dezakete esan taldetasun horrek, aizpatasun horrek, ezakit. Horako ekimenek lagundu dezakete igual esan dezu ez gai gehala edo ezakit, ze esperientzia edo nola ikusten dezuen edo ze beti da hor kontrapuntu bat, Lila eko ilan zergatik ez gizonak edo, eta zeatik gizonen zatez eta beti dago. Uneko garroa marra keja ditzeko prestu. Gu hori, Urolako trena maratoian arira astelenen hasi ginen entrenatzen, eta Otsaiako 22 bitartean astelenero elkartzen jarraituko dut 8 txindokin, beraz animau. Eta hori, behintzat bultzada bestela norbaitek behar badu, ni adibidez bakarrik, gehiago kostatzen zait, eta norbaitekin bada, eta asteleneko egualdik askarra ikusita, norbaitekin baldin bada, nik egia nahiago detela. Eta bueno, horren arira, ez? Polita dala, behintzat emakumen artean animatzen jarraitzen badeu, poliki-poliki gauzak ere eta portzen da joiek berdintzen dutzen. Nik horrik usten eta adibidez, ez du baino zarragoa naiz. Eta nire garaiko jende, asko lotxa ematen ziren korrikan, bidegorritik antzu bakarrik korrikan jutea, eta taldeko ekimen hauek azkenan lotxa pixkat, ez? Lehenengo paus hori ematen lagundu dezakete. Eta horretaz gain lehen esaten genuen plangintza hortan ez, jende asko bakarrik irten eta ez dakit nola hasi ez dakiz zein, eta gauza horrekin azkenen dinamika hortan sartzeko ikuste lagungarrik diela.